Barbantxo. Baina Barbantxo, Baskaria prestatzen ari zenean, Eltxo aurra erori zen. Igotzen hasten zen, baina txirrizte egiten zuen. Azkenean, ahal zuen bezala irten zen. Baskari hartu eta astoaren belarra sartuta, mendira joan zen. Bidean, mutilatxo topatu zituen. Begira zein asto traketxa. Idagiten badu jateko? Haiek, astoa bakarrik zijoala pentsatu zuten.